Jakina da, soldataz gaindiko aldagaien analisia, azterketa, horien gainean proposamenak egiteko eta negoziatzeko funtsezkoa dela informazio egokia eskura izatea, ezta? Lurralde mailako hitzarmenetan, normalean manejatzen den informazioa nahiko urria eta eskasa izaten da. Ze gutxi dira hitzarmen hori estaltzen duten enpresa guztietan baliogarria den informazioa, ezta? Eta zentzu horretan, enpresa mailako hitzarmenetan are eta informazio espezifikoagoa, zehatzagoa eta kualifikatuagoa eman izan ohi da. Horrexegatik, esan genezake, enpresa mailako negoziazio esparrua izan daitekeela egokiena behintzat soldataz gaindiko aldagai hauen gaineko azterketak, proposamenak, eztabaidak eta negoziazioa aurrera eraman ahal izateko.